Kaixo kasetaguneko lagunok. Gaur ikusiko dugu nola eskatu hitzordua kasetagune batera joateko. Kasetagunearen webgunean gaude. Hemen txandakatzen doazen irudi batzuk aurkituko ditugu. Lehenengoan hitzordua erreserbatzeko aukera dugu. COVID-19 erruz, kasetagunean edozein izapide edo kudeaketa egiteko aurretiko hitzordua sortu da. Nabigatu nahi badugu, gure zentroaren telefonora deitu beharko dugu. Ikusi dezakegu ze zerbitzu eskaintzen dituen kasetaguneak. Eta errespetatu beharko ditugun neurriak zentrora joterakoan. Lehenik eta behin, gure zentroaren ordutegia konsultatuko dugu. Irekita dagoela egiaztatzeko. Probintzia, udalerria eta bisitatu nahi dugun kasetagunea aukeratuko ditugu. Aukeratu ondoren, zentroaren irekiera ordutegia eta publikoarentzako ordutegia agertuko dira. Hitzordua erreserbatuko dugu. Lehenik eta behin, bisitatu nahi dugun kasetagunea aukeratuko dugu. Egutegi bat agertuko zaigu egun aukeratzeko. Eta behin aukeratuta, erabilgarri dagozen orduak agertuko zaizkigu. Hurrengo pantailan, gure datuak eta hitzorduan landu nahi dugun gaia bete beharko ditugu. Hezitzailea prest egon dadin. Gomendagarria da kasetagunean online alta ematea, izapideak arintzeko. Datuak bete ondoren amaitu sakatuko dugu. Baieztapena jasotzean, erreserba kodea agertuko zaigu. Gero hitzordua ezeztatzeko erabili ahal izango dugu. Gure hitzordua bertan bera utzi behar badugu, berriz sartu behar gara hitzordua erreserbatzeko, eta ezeztatzeko aukera agertuko zaigu. Eskatzen diguten gauza bakarra erreserba kodea da. Sartu ondoren, onartu egiten dugu, eta hitzordua bertan bera geratzen da. Hori izan da guztia, espero dezagun bideoa lagungarri izatea. Hurrengora arte.